zer behar du momentu honetan, zer behar du aste honetan herri urratsek? Herri urratze behar duena da euskal jendartearen sostengua. Ez herri urratzek, zehazkak. Azkenean, Ipar Euskal Herrian euskaraz ikasteko eskubidea deno dakigu nola den. Eta azkenean, herri urratz sostengu handia da zehazkarentzat, zehazka jarraitzeko Ipar Euskal Herriko umeak euskalduntzen, eta beraz hori da behar duguna. Behar duguna da euskal jendartearen, esaten ari gen bezala, sostengu handia nolabait ere sostengu bolde bat, ezta? Bai, eta egun hauetan ez da, jarri dituzue eskura, denda hor dago, erosketak egiteko, eta kontu korronteko zenbakiak eta jarri dituzue, aukera badago. Bai, aukera badago, eta aukera ezberdinak. Erosketa egitea dendan, materiala, herri urratzeko materiala eskuratuz, gero badaude kontu zenbaki batzuk ere, hor ingreso eginez, bizun erabiltzen da egun asko eta badago aukera hori ere hegoaldean, eta nola iparraldean bizun ez dan erabiltzen, badago ere PayPal aukera, eta guztiaren argibidea badaude nolabait ere herri urratzen webgunean. Eta gero badago beste modu bat ere herri urratz laguntzeko, igandean ibilaldia da, Ondarrun, ikastole mugimendu nazional bada, eta beraz, euskal jendartea igande honetan Ondarrura ibilaldira joateak ere, herri urratz sostengatzen eta laguntzen du, ezta? Orduan, dei hori ere egin nahiko genuke. Hementxari gara jartzen kontu korronte zenbakiak eta behar diren bide guztiak elkartasun hori zuen gana helarazteko. Igandekoaren ondoren nola zaudete, Koldo? Nola daude animoak? Beitu, larun batean animoak ziren, zeuden lurraren azpitik. Larun bat goiza izan zen negar goiz bat, eta azkenean erabaki genuen zerbait egin behar zela, ze bestela animoak eziela gure etorriko, eta nolabait ere ez bakarrik guk, baizik eta euskal jendarteak ere zerbait behar zuela, herri urratz ezin zitekela uholdeak itota hil, eta horregatik egin zen autua, igandeko horrena. Hasieran ematen zuen ezinezkoa izango zela, agintariak ez zeuden bat ere ados, ospatzeakin, baina azkenean lortu gonen konbentzitzea, eta beraz nik uste dut, igandekoa eginda animoak goian ditugula, igandekoa egin ez bagenu, animoak egongo liateke lurrazpian. Beraz, posi gaude, segi esan, igandekoa egun polita izan zen, igandean jendea etortzen ikustea, eta nolabait ere, jendearen elkartasun hori ikustea guretzako sekulako izan zen, eta beraz esango nuke gogor gaudela. Orain ikusten aritu gara, larun batean denok ikusi genituen irudiak, ezta? Laku ingurua, entzira ingurua, dena urez harturik. Zuek noiz pentsatu zenuten hau ezingo da egin? Ostiralean hasi zenean gaueko 10etan euria goiti bera, eta gau guztia, bagenekin zerbait gertatu zitekela, eta goizean lanean hasi ginenean, eta ikusi genunean dena uholdeak jaten zuela, jaio ospatu bazen guneak, urez beteak, Lapurdi gunea, Lakuaren parte, Nafarroa gunea, urez betea, eta zubia eramateko, ura zuen indarrarekin, ia ez denatokiaren zubia eramaten du, bai esan momentu horretan ez genduen pentsatzen igandekoa bera ere posible izango zeni, baina argi genekoan zerbait egin behar genula, eta gitxenez saiakera hori egin behar genula, zebestean nik uste ez geniola gure buruari barkatuko, saiakera hori egin izan ez bagenu. Eta erabaki hori hartu aurretik, dena airean zegoenean, dena zalantzan zegoenean, euria goitik bera, ordu horiek nola pasatzen dituen? Ni negar baten pasatu dituen, ez dut gezurrik esango. Negarra, azkenean ikusten duzu nola urtebetean egin den lana, ez da? Nik, bulegoak, zehazkako gurasoak, ikasleak, hau da, urtebetean egin den lana, urtebetean egon den ilusio guztia nola, urak eramaten dizun. Eta egia esan da, impotentzia da, ez gainezin duzu ezerrekin. Ez dago zure eskuetan konponbidea. Orduan izan apur bat hori, ni negarrari eman. Gero, gertatu zen gauza kurioso bat, iganderen negarrez pasatu nuen, baina igandeko negarra zen emozioa, ez da? Ikusta jendeen elkartasuna, jendeak nola erantzuten zuen, parte hartu zuten taldeak nola erantzuten zuten. Izan da, asteburu bat negar pasatu dudana, baina larun batan impotentzia eta igandean postasuna eta emozioa. Lehen ere hitz egiten aritu gara eta aipatu dugu nola lehentasuna jendearen segurtasuna zen, ezta? Segurtasun ikuskaritzakoak izan ziren eta zer esaten zizueten? Bai, hor bilera bat egin zen, alkatea, suprefekturakoak, bomberoa, gurutze gorria, eta argi geneukan jaia ospatu nahi genula eta ospatu behar genula,
baina beti ere jendaren segurtasuna bermatua. Hau da, ez genula ezer arriskuan jarriko, eta batez ere jendea, bai? Horrek ekarren, naiz eta aurrera bota, igandean bertan bera geratu alzela. Hau da, larun batean moldatzeko egin genuen lan guzti ere, ez ere zean geratu zitekela, baina, bueno, azkenean aurrera egin izan zen, igandea ospatu izan zen, naiz eta euri egin, momentu batzuetan goizean, eta desente, eta, bueno, nik berri izan dut usteot, merezi izan zuela. Azkenean aurrera egitea erabaki zenuten, zeuk esan bezala, herri urrats txiki bat egintzela esango dugu Arabagunera mugatua, horrek esan nahi du hitzordu pila bat bertan bera eratu behar izan zirela. Nola erreakzionatu zuten inguruko guztiek, artistek eta barrek? Ba, egia esan, jendak oso ondo ulertu du, zein zen egoera, jende guztiak esan digu, bueno, gu behar duzuenerako, horrez bagaude ere, gaualdi bat antolatu nahi baduzue, datorren urterako gu prest, eta egia esan, jendeak oso ondo erantzun du, ez bakarrik artistak, karo, hor daude artistak, montaian aritzen diren langile guztiak, estena montatzen dituztenak, soinu ekipoak, edari ekartzen digutenak, janari ekartzen digutenak, hor, jende asko dago. Osea, herri urratz baten atzean, milaka eta milaka pertsona daude lanean, zuzenean edo zeharka. Eta egia esan, jende guztiak oso ondo erantzun du, jendeak oso ondo ulertu du, eta ulertze horren barruan ere, jende horren aldetik sekulako elkartasun uholdea egon da ere. Eta urtebetean egindako lana, egun batean edo ordu batzutan, horri buelta ematea, tokatu zitzaizuen, hori etzen erresa izango? Ez, hori izan zen antolatu, ezta? Bueno, zuek txandak, zuek taldeak, zuek gunea, zuek edaria berantolatu, aprobatitzen zen lana antolatu, eta egia esan, lan gehiago izan da. Herri urratz txiki hori antolatzea, gezurra badirudi ere, herri urratz bera antolatzea baino, baina, bueno, uste dugu ondo atera zela, guk akatzak eta ikuste ditugu, baina, bueno, normala ere egotea, eta egia esan, harrituta gaude ze ongi atera zen antolakuntza aldetik ere. Esan diguzu oso emozionatuta egon zinela igandean, nola joan zen igandeko ospakizun hori? Ba, igandeko ospakizuna izan zen, ez dakit, nik esango nuke posaren festa izan zala, posa teuriaren festa. Osea, ikuste hor jendea posik, alai, zehazkako idazkariak esaten ziaten gaur bereientzako izan dela inoizko herri urratzi politena. Osea, bereik ezagututen herri urratz politena izan dela. Eta, bueno, ikustea ez da, jendea ze posi zegon, jendea dantzan, euria goiti bera eta jendea dantzan, eta ez dakit, nik uste inoiz astuko ez den herri urratz bat izan dela. Indartuta atera da, igandekoaz geroztik? Nik uste indartuta ateatzen garela, bai, indartuta ateatzen gara, ze erakutsi dugu badugula kapazitatea moldatzeko, eta igandean jaso genuen eta egun hauetan jasotzen ari garen elkartasun uholde guzti horrek, benetan indar ematen dotzu, 51. herri urratz hori antolatzeko eta aurtengo handia izan behar bazan, datorren urteko handiago egiteko. Eta zer gertatu da zuen online dendarekin, webean salgai daukazuen arroparekin? Behitu, egiten genuen dei bat, herri urratzen, jende gutxiago egon zen, arropa pila bat geneukan, eta bueno, asmoa zen, herri urratz egunean soberan geratu zen hori, saltzea, eta zer gertatu den, euri hasi zen momentutik, eta irudiak agertzen hasi ziren momentutik, denda hasi zen martxan, eta momentu honetan milaka eskera ditugu dendan. Da pasada bat. Ez dakit denbora hartu beharko dugu erantzuteko eskaera guzti horiei, baina benetan izan da pasada bat, uholde horren beste parte handi bat. Gainera, momentu batzuetan, hainbeste jende zegoen dendare blokeatu egiten zela. Eta egia esan, izan da salmenta maila bat inoiz ikusi bakoa. Hasieran esan duzun bezala, orain herri urratsek ibilaldiari emango dio lekukoa, ezta? Zer azpimarratu nahi duzu? Nik azpimarratu nahiko nuke, nolabait ere, horrek erakusten duela ikastola mugimendua mugimendu nazional badela, ezta? Denok elkarrekin eskutik helduta, eta horregatik, testigua pasatzen diogu, eta dei egiten dugu barriro, herri urratzi elkartasun uholde hori emateko modua ere badela, ibilaldizen parte hartzia, eta ibilaldira jutia domekan ondarrura denok.